Kaixo, Cecilia, foroa erabiltzea oso erraza da. Adibidez, 17. saioan foro bat dago. Zer kirol egiten duzu? Hori aukeratu eta pantalla bat irekiko zaizu. Idazteko aukeratu eztabaida berria hasi. Orduan, editore bat zabalduk irekiko da, jarri titulua, nire iritzia, nahi duzuna. Idatzi, eta beheko aldean, botoi bat dago, mezua forora bidali. 30 minutu dituzu, mezu hori berriro editatzeko. Bestela, zuzenean idatzi duzun bezala geratuko da. Ikusten duzu, hemen dago foroan nire mezua. Gero, posible da mezu hori editatu, ezabatu, borratzea edo erantzutea. Nik kasu honetan ezabatu, borratu egingo dut. Ulertu duzu? Oso erraza da. Foroa aurkitu, eztabaida berria hasi, editorean titulua jarri, mezua idatzi, eta forora bidali. 30 minutu dituzu, mezu hori aldatzeko. Hemen daukagu. Ireki, eta irakurri, nik ezabatu egingo dut. Cecilia, espero dut, horrela, foroa nola ibiltzen den, foroak nola funtzionatzen duen, ulertzea. Agur eta hurrengora arte.